Kaixo, arratsaldeon, eskerrik asko, ona gerturatzearren, eskerrik asko du Hernaniko Udalaren partez, Urumea zena eta dena hitzaldi ziklora. Dakizun moduen hitzaldi ziklo hauen 3. edizioa da. Edizio danetan Urumea ibaiaren ikuspegi desberdin bat planteatzen saiatzen gara. Lehenengo edizioan natura eta ondare kulturala izan zen ikuspuntua, 2. edizioan basoa, eta aurten ibaiaren hidrogeologia planteatuko dugu. Ikusi dozuen islariarengatik, imagina baldozue nondik nora izango dan hitzaldia. Mendekogu Iñaki Antigüedad, geologoa, hidrogeologoa, Miren del Val, geologoa bebai, geokronologian aditua, ondo esan badot, eta Arturo Elosegi biologoa. Azkenean, Urumea ibaiak baiaran bertan izan daben eragina eta zelan moldatu daben, zelan eraldatu daben baiara bera azalduko dozkue, baina baita guk eta bertan bizi garenok zen eraldatzen dugun ibaia bebai, ezta? Hitzaldi zikloak 15 minutuko hitzaldiak izango die, bakoitzak 15 minutu, eta gero esaldi bat egongo da, nik uste dut aurkezpenik beharrez dagoen Iñaki Sanzek gidatutako solasaldi batekin. Beraz, gozatu eta disfrutatu. Arratsalde on denoi, eta Ainara Torrasagaztik esan duen bezala, guretzako plazer bada, 3. urtea da dagoeneko Urumea zena eta dena antolatzen duguna, urtez urte gero eta gehiago zeate armaila hauetan ikuste ditugunak, eta aurten gainera aurreneko aldiz streaming bidez jarraitu daiteke ekitaldi hau, ez? 3 gonbidatu ditugu, 3 hizlari on gainera ikusiko zuen bezala, ez da erresa izaten euskeraz eta zientzia bera ardatz dituzten horrelako jardunaldiak hainbestek jendekin ikustea, eta horregatik eskerrak eman nahiko nizkieke bai Hernaniko Udalari, bai Mendiriz Mendi elkarteari, ze aurten mendizale astearen barruan ari gara antolatzen hau, eta baita Arantzadi zientzia elkarteari ere, 3. urtea eta espero dugu hurrengo urteatean ere jarretzea. Ez dugu askoz gehiago luzatuko, Ainara, emango diegu sarrera, bai, eskerrik asko. Hitzaldiak esan bezala 3 izango dira, aurreneko hizlaria Miren del Val izango da. Miren geokronologian aditua da, gaur egun doktoritza ikaslea EHUko geologia sailean, eta aldi berean Burgoseko Zenie geokronologia sailean dihardu teknikari lanetan. Bere ikerketa lerro nagusia Kantabriar isurialdeko bailara fluvialen bilakaerako aternarioa da, eta horretarako GIS eta teledetekzioa, kartografia eta geomorfologia eta geokronologia metodo ezberdinetan nabarmentuz egiten du lan. Ikusiko ez duen bezala, Mirenek egingo diguna da, iraganetikan gaur egun arteko errepaso txiki bat egingo digu, eta horretarako paisaia nola irakurri daiteken erakutsiko digu, eta prestatu digun hitzaldiaren izenburua Urumea bailararen bilakaerako aternarioa, nola aldatu da gaur egun ikusten dugun paisaia azken milioi urteetan. Beraz, Miren, txalo bat, mesedez dinentzat. Bale, barkatu. Arratsalde on denoi. Eskerrik asko lehenik eta behin denoi honea etortzegatik. Eskerrik asko ere Iñakiri gonbidapena luzatzegatik eta antolatzaile guztiei.
Bueno, Iñakik esan duen moduan, nik kuaternariari buruz hitz egingo dut. Kuaternarioa azkeneko 2,6 milioi urteak dira, jendeari seguro raro suena diola. Eta hasi baino lehen galdera hau luzatzen dizuetan hori, nola aldatu da gaur egun ikusten dugun paisaia azken milioi urteetan. Saiatuko naiz, tresna batzuk ematen, hau erantzutea iristeko nire hitzaldean. Agertzen den, hau ezin da kendu? Hau ezin da, izenburu danak tapatzen ditu. Bueno, denak izuen moduan, Urumea ibaia Ezkurra inguruan jaiotzen da, eta Donostian itsasoratzen da. Ezkurran 1100 piko metrotan jaiotzen den ibaia da, eta 45 kilometro eskasetan itsasoratzen da Donostian. Zer esan nahi du honek? Oso ibai motxa dela, eta oso distantzia gutxian altura handia jesten dela. Hau da, goi ibilgoan, hemen ikusten den moduan, goi ibilgoan malda handiko magalak izango ditu, eta gero, ibaiaren erdigunean meandroak sortzen hasten dira, eta gero Hernanitik bera, antropizatutako kanal bat dela esan dezakegu, Hernanin eta bai Donostin, industriaguneak eta urbanizazioak eta errekaren ugolde lautadetan eraikitzen direlako. Geologiaren ikuspuntutik, ibaiak zeharkatzen ditu gutxi gora bera paleozoikotik gaur egun arte dauden arroka adin guztiak. Beste Kantabriar isurialdeko arro batzuekin konparatuta, berezia da ez daudelako kareharri gehiegi, badaude baina gutxi konparatuta, eta batez ere arroka silizean aberatsak diren arrokak zeharkatzen ditu, areharriak, konglomeratuak eta horrelako arroka motak. Informazio guzti honekin, tapatu egin zaizkit dena. Informazio guzti honekin, zer dakigu Urumea ibaiari buruz, eta noiztik da Urumea ibaia gaur egun ezagutzen dugun ibaia. Aurreratzen dizuet oso gutxi dakigula. Datu gutxi daude, eta daukagunarekin aleginduko naiz, zuei hasieran botatzen nuen galdera erantzuten. Pixka bat demoran atzera eginda, gutxi gora bera 40 milioi bat urte eozenoan aurkitzen ditugu lehenengo erreka arrastoak, baina Iruñako arroan. Bai, hemen, Kantabriar isurialdean ez daukagu inongo arrastorik edo frogarik demostratu ahal izateko momentu horretan erreka ibilguak martxan zeudenik. Nolakoa dira deposito edo forma hauek dira paleozoikoko sedimentua mugitu duten deposito detritiko batzuk. Esan dezakegu erreka direla, bai. Gaur egun esaten dudan moduan, hemen ez daukagu hain gauza zaharren arrastorik, inondik inora ere. Ze pasatu zen eozeno inguruan hor duela 40 milioi urte? Orogenia alpinoa martxan zegoen, momentu horretan deformazio maksimoa ematen ari zen, material berriak sortzen, eta batez ere higadura prozesuak izango ziren nagusi hor. Hemen hitz egiten ari gera duela 40 milioi urte, eozenoan eta oligozenoan. Ze gertatu da hortik gaur egun arte? Seguraski, miozenoan zehar, mendi guztien artean arro sedimentarioak egongo ziren, hau da, lakuak, errekak martxan egongo ziren, baina ez daukagu hori demostratzeko inongo frogarik. Gero, eta kontuan izan gainera, eozenoan, momentu horretan, itsaslerroa Urbasaren alturan egongo zela gutxi gora bera. Orduan, gaur egungo ibai sistemak, noiz garatu ziren, hemen Pleistozenoan, kuaternarioa, esaten nuen bezala dira 2,6 milioi urte, gaur egun arte. Ditugun frogen arabera, Pleistozenoan zehar eman ziren aldaketa klimatikoei esker juntziren garatzen, eta holozenoan dela gaur egungo periodo bero hau ez dira gehiegi igatu ez da garatu.
Zer esan nahi du honek guztiak? Frogez hitz egiten ari naizenean, ibaien bilakaera aztertu ahal izateko terraza fluvialetan hartu behar dugu, puntu horietara begiratu behar dugu. Zer dira terraza fluvialak? Horrela azkar esplikatukoet, baina erreka bat egonkorra denean, lehenengo kasu honetan bezala, jungo da bere uholde lautadan sedimentuak metatzen. Eta egonkortasun hori irauten duen enean, zenbat eta potentzia handiago hartuko du uholde lautada horrek. Momenturen batean aldaketa bat baldin badago, erreka hasiko da higadura prozesu batean. Hasiko da bere uholde lautada propioa higatzen eta gertatu daiteke ere arrokan higadurak jarraitzea. Beste behin aldaketa bat ematen baldin bada, eta beste puntu batean estabilizatzen bada, hasiko da berriro bere uholde lautada sortzen. Hau da, metakinak batzen. Eta horrela, denboraren periodoz, sortuko zaigun paisaiak itxura egukiko du. Eskaloi moduko paisai batzuk. Hemen jarri dut, Ebro baiarako argazki bat, Kantauriar isurialdeko arroetan ezinezkoa delako horrelako eskailera idealak topatzea. Gero hitz egingo dugu honetaz, baina ikusi dezazuen idealizatutako ibai baten terraza sistema demagun, ez? Hau oso importantea da, eta ulertu garrantzitsuena dela, altuen dauden depositoak beti izango direla zaharrenak, eta errekatik gertuen ditugun depositoiek izango direla gazteenak. Eta kuaternarioa behin da berriz errepikatu dudanez, zer da kuaternarioa? Kuaternarioan, azkeneko 2,6 milioi urteetan, karakteristika importanteena izango da aldaketa klimatikoak eman direla behin eta berriro. Ikusten dezute, barkatu grafika pixkat gaizki ikusten dela hemen, baina hau izango zen gaur egun, bero aldi batean gaudela, eta duela 20.000 urte izan zen azkeneko maximo glaziarra, eta junda errepikatzen, behin da berriz zikloak ematen, glaziazioak eta beroaldiak. Hau ere kontuan eduki, gero berriro errepikatuko dut eta. Mapa hau erakutsi nahi nizuen, aldaketa klimatiko guzti hauen pean, errekak nola aldatzen juten diren ikusteko, kasu honetan mundu mailan, hau da, azkeneko maximo glaziarrean duela 20.000 urte uren distribuzioa. Ikusten dezute, urdin argi honetan dagoela izotz masa erraldoi batzuk gaur egun nuekin konparatuta askoz ere ur gehiago metatzen zen kaskete polar hauetan eta baita glaziarretan ere. Eta aldi berean, gris argi honetan ikusten dezuten bezala, gaur egun itsaspean dauden lur asko ere airepean zeuden. Adibidez, Amerika eta Kantxapka elkartzen duten pasadizoa lurra zen, airepean zegoen, Kanal de la Mancha, Inglaterra eta Frantzian artean dagoena ere airepean zegoen, eta hemen, Kantauriar isurialdean, Donostian adibidez, itsasoa 13 kilometro barnealdera zegoen. Hau da, 100 piko metro sakonago eta 13 kilometro aruntza. Imaginatu nola aldatzen duen horrek errekaren ibilgua, askoz ere luzeagoa eta beste prozesu batzuk eragingo dituenak. Orduan, zer bilatu behar dugu? Hemen jartzen zuen nola egiten dugu ikerketa edo olako zer. Eta orduan, faktore klimatiko guzti hauek kontuan eukita eta arro bat aztertu nahi dugunean, zer bilatu behar dugu? Terraza fluvial hauek. Hau da terraza fluvial bat, terraza fluvialaren karakteristika importanteena da eremu lauak direla, hemen ikusten diren bezala, eta, kasu honetan, hauek dira erreka kanal batek utzitako arrastoak. Gaur egun legarrak ikusten ditugun moduan, momenturen batean ibaia hemendik pasatzen eta utzi zuen. Orduan, gure tresnak arroak analizatzeko momentuan, dira lehenik eta behin kartografia zehatz bat egitea terraza fluvial hauena, gero ere terraza fluvial hauek nola ze distribuzio daukaten altitudinala errekarekiko, gaur egungo errekarekiko, eta oso garrantzitsua ere kronologia bat eukitzea. Hau da, kalkulatzea zein adin daukan deposito horrek ze momentutan iritsi ziren sedimentu horiek dauden lekura.
Ze gertatzen da, bai Urumea arroan eta Kantabriara isurialdeko beste edozein arroetan ere. Hasieran esaten nizuen bezala oso ibai motzak dira, emari handia daukaten ibaiak dira, prezipitazio tasa altuak, magal oso malkartsuak, eta beraz, higadura prozesuak oso aktiboak dira. Esango nuke deposizioa baino importanteagoak. Beraz, oso deposito sedimentario murritzak ditugu, eta gainera agertu daitezke partxe txikiak bezala magaletan. Gero, terraza gazteenak, hemen azpikoak, beti daude eraikinez josita. Industria, etxe bizitzak eta bar. Orduan, hasieran esaten moduan oso datu gutxi ditugu, berez oso zaila delako datu hauek topatzea landan. Baina, bueno, besteak beste, aurrera egin dugu bailara hau ikertzen eta sortu dugu kartografia bat, terraza fluvialen mapa batzuk. Ikusten duzuten moduan hemen berdez, dira terraza gazteenak, errekatik gertuen daudenak, eta ikusten duzute badaukatela konstantzia bat edo, ez? Errekaren luzeran zehar oso maiz agertzen dira, baina marroiskagoa direnak, hau dira, terraza zarrenak, oso puntualak dira, paisaian mantxa batzuk bezala agertzen dira, eta askoz ere zailagoa dira ikertzeko. Urumea bailararako topatu ditugu 8 terraza nivel ezberdin. Hemen Urumea erreka hau izango litzateke, eta baditugu terraza hauek 120 metroko altuera arte. Kontuan izan, lehen esaten nuena, hemen terraza gazteenak errepikapen handiagoa daukate, eta gero goiko parteetan ez dakigu higadurak eraginda edo existitzen ez direlako, baina askoz ere terraza gutxiago topatzen ditugu. Eta gainera, adin batzuk ditugu deposito hauentzako. Barkatu. Kasu honetan, ibilgutik 10 metrotara dagoen terrazak, 100 piko mila urte inguru ditu, zakit nina izen zarata hori egiten duna, edo. Esaten nuena, gaur egun 10 metrotara dagoen terraza honek, 100 piko mila urte ditu, 20 metrotara 200.000, eta 30 metrotara 300.000. Lehenik eta behin, patroi bat bezala ikusi ezakegu, ez da? 10 metroka distantziatzen diren terrazek, 100.000 urteko zikloak beteko balituzte bezala. Hasieran esan dizuet, kuaternarioan oso ohikoa dela, aldaketa klimatiko hauek, glaziazioak eta beroaldiak ziklikoak izatea. Eta badakigu, ikerketa asko egin delako honen inguruan, garai honetan 100.000 urteko zikloak betetzen direla. Beraz, guzti hau kontuan izan da, guk kalkulatu dugu terraza altuenak 1.000.000 urte inguru izan beharko lituzkela. Orduan, hasieran galdetzen izuen galdera, nola aldatu da gaur egun ikusten dugun paisaia azken 1.000.000 urtean? Gutxi. Zeren, hau azkar egin dudan gauza da, baina Ereñozun egin dut horrelako errekaren transversalki moztutako profil bat, eta gaur egun Urumea ibaia hemen legoke. Hau da ikusten dugun paisaiaren morfologia. Eta hemen jarri dut, duela 1.000.000 urte ikusiko genuken profila. Beraz, 1.000.000 batean ez da bat ere aldatu. Eta are eta gutxio, duela 100.000 urte, hemendik egongo lirateke, neandertalak eta homo sapiensak paseatzen zirenean hemen inguruan, gutxi gora bera guk ikusten dugun berdina ikusiko luketelako. Eta, hau da dena. Eskerrik asko. Bai. Bueno, eskerrik asko, miren. Pixkanaka bigarrengo izlariari emango diogu orain sartzeko baimena. Mirenek iraganetikan orain aldira ekarri digu Urumea bailara. Urumea arroaz hitz egin dugu
eta hain justuki Urumea arroaz hitz egingo du, eta Urumea arroaren barruan, dauden ibai eta errekez, Iñaki Antigüedadek. Iñaki Antigüedad katedraduna da hidrogeologian, Euskal Herriko Unibertsitateko Geologia sailean. Bere ikerketa lanak batez ere hidrogeologiaren arloan burutu ditu, eremu karstikoen hidrodinamikan eta kuaternarioko akuiferoen kutsaduran hein handi batean. Azken urteetan, ordea, Euskal Herriko hainbat arroren hidrogeologian ere jardun da, bai eta klima aldaketaren ondorioz horietan gerta daitezkeen eraldaketak aztertzen ere. Iñakik esan dit, etorri handikoa dela eta bisatzeko 3 minutu lehenago, Iñaki? Edo hobeto beranduago. Oso ondo, mikrofonoa. Bale, arratzaldeon besterik esan baino lehen. Bueno, ni saiatuko naiz 15 minutotan esan dezaketana esaten. Gaia planteatu zidatenean, gaia edo, ordeko zuen bezala, Urumea, zena eta dena. Eta kolpea da, baina nire aurrekoak eta miren eta egon da, kezi pleistozeno, lozeno, eta kuriosoa da, dinoz, ni antiguago izan da, ni gaurko egoeraz, beraz, ez noa atzera geratu egiten naiz, une honetan, ez da? Antropozeno izan daiteken horretan. Urumea, zena eta dena da jardunaldi honen eolan izenburu nagusia, eta bai, ikusi behar da, nondik gatozen eta non gauden, baina ere norantz goazen, ez da? Ze azken finean, batek esaten zuen bezala, etorkizuna geroa ez dago idatzita, espazio librea da, uholdegarria seguruenik ere, eta azken finean gure gaurko erabakiekin ari gara modu batean edo bestean bide hori egiten, onerako edo txarrerako. Beraz, eta zer izango da, hori zuek ere esan behar duzu zer esanik ez. Eta, karo, niri esaten didanean baten batek eta zu Urumeaz eta hitz egiteko, eta ni berdin da, Urumea edo Deba edo Ibai Zabal zertaz ari zara, Ibaiaz ala arroaz. Ze batzuk eta hitz egiten dute ibaitik ibaira. Ni zerrezanik ez, kapaz banaiz, bai. Nik hitz egin behar du, niretzat Urumea arroa da. Erderazko kuenka fluvial hori. Egia da, leku askotan baiara eta arroa bat atozela, baina beste leku batzutan ez. Baiara da, beste zentzu bat dauka horrek, baina arroa oso zentzu garbia da, ez da. Kau, ni uretaz bai, bale, uraz, hitz egingo dut, 15 minutotan esan dezakedana bintzat, baina bada gauza bat beti atariko modura esan behar dudan, arratzalde honekin batera, eta da hau, ze momentutan bizigaren, arrisku globalen gizartean bizigara. Eta orain, estatu batuei begiratuta, bat gehiago daukagu. Baina, bueno, hor erdik horretan ikusten duzu, antza honekin eta bat zeuen modua, ez? Ez dakit, hau da, ez? Hemen da amodioan bezala, ez? Atzo baino gehiago, bihar baino gutxiago, vulnerableak, zaurgarriak. Eta ikusita Valentzian ze gertatu den egun hauetan, 21. mendean, 2024, ez dakit, behar besteko gogo eta egiten dugun non gauden, eta norantzagoa zen, eta ez bakarri Urumean. Eta hemen, ez dakit horti segurazko ez duzu ikusiko, baina hemen da kartel bat, cambio climático, jornada cambio climático, behan jartzen du, mitigación y adaptación, 7 de noviembre 2024, gaur. Non eta zeinek antolatuta el ayuntamiento de Paiporta. Claro, ez dut uste egingo zutenik gaur hau, ni Paiporta ikasi dut izena horrein dela 4 egun, baina hor kuskuseatzen zarea eta bitu. Gaur zeukaten eguna, ez da? Claro, ez da jardunaldi baten kontua da, etengabeko gogo eta hori. Arrisku globalen, hor sartzen da, elikagaiak, energia, osasuna, pandemia hortxe daukago oraindik, ura, tabar, ez da? Nik askotan esaten dut, eta beti gaude interesatuta, gauzak aldatu nahi ditugu, baina batzutan ikuste dut ez diogula garrantzia hundirik ematen edo behar bestekoa burua prestatzeari. Inkluso hankasartzeari, baina burua prestatzeari. Eta askotan erabiltzen dudan zerbait, esaldi bat da, koplaria, gure koplariarek Xabier Letek esaten zuen, ez gara inonak benetan. Izan nahi dugunok ere ez gara hain onak benetan.
Orain dela pasaren astean agertu da dokumentu hau, nazioarteko, hor tapatuta dago, baina nazioarteko uraren inguruko zerbait, erakunde batek, eta justo ni horren gainean nagoela, batzutan enteratu ere zara egiten, 11 gauza eta, baina justo garak, 2 egunetan, igual zuetariko batzuk konturatuko zineten, atara du 2 egun segituan reportaje bana, bi horrikoa, hain zuzen honetaz. Eta hor jartzen du, uraren ekonomia. Ez da asko hitz egiten uraren ekonomiaz, eta are gutxiago hitz egiten da uraren ekonomia zirkularraz. Horregatik badaukagu hor, kriston suspensua momentuz. Suspensua notan esan nahi dut. Baina nitzat importantea da, honek hor jartzen du hor ingles ezteko zue orgoian ipini duni, ziklo hidrologikoa ondazun komun global giza baloratu behar dela. Ziklo hidrologikoa. Katekizi garaian ikasten genuen hori, uholde lauta data. Baina ikusten denez ez du esertarako balio horrek. Egin duguna uholde lauta datan, nolabait espiluaren aurrean jartzen gaitu. Eta ez gu bakarrik, are gehiago, Valentzia inguruan. Baina, pentsatzea ziklo hidrologikoa, alako ondasun komun global giza baloratu beharko genuela, hori buru aldaketa importante bat izango litzateke. Baina ez ziklo hidrologikoa mundu mailan, klima aldaketari lotuta, ez, urumea, arroaren ziklo hidrologikoa. Gu urumea arroa esaten dugunean honetaz ari gara. Gu orain segurazko egongo ginateke hemen nonbaiten, Biteri kulturzerean, hemen, hau da urumea ibaia eta hau da arroa. Eta hemen daude, Mirenek esandako, terraza hoiek eta azkeneko denbora luze horretako historioa, eta orduan hemen pila bat prozesu daude. Prozesu horiek guztiak dira ziklo hidrologikoaren parte. Eta gauza batzu jakin baditu, beste batzu ideiaripe ez daukagu. Ideiaripe ez daukagu. Eta unibertsitatetik ari naiz, eta Mirenek ere esan du, batzutan datuak ez dauzkagu, eta berri edo ez gara, ustez, edo ez gara hain onak benetan, eta batzutan nik uste du gutxiago dakigula uste duguna baino. Are gehiago lako gauzetan, ze ura, klima, ziklo hidrologikoa bera, horra agertzen diren prozesu guztiak, etengabe daude aldatzen. Lehen esan du Mirenek eta emaria handikoa, ni hidrologoa izan da, emaria handia niri ez dit horrek ezer esaten, zertaz ari gara. Urteko batezbesteko emariaz, ala udakoaz, ala negukoaz, badago aldakortasun handia, eta hainbat gauz, denetarako funtsezkoa da hori. Eta ez daukagu kultura hori, hemen esate baterako ez dakit zuetariko batzu pentsatu behar dut, noiz edo noiz begiratu duzuela pasaden urtean, Bizkaiko ez, Gipuzkoako Foru Aldundiak atara zuen dokumentu hau, ez? Eta gauza batzu nik diskutitu egingo nituzke, baina hala ere gauzak ez dira zuri edo beltz. Hau grisen barruan hartu behar da, ze badago informazioa eta buruan sartu behar du. Hor esaten da, temperatura ari dela igoten, hor esaten da, datuak eta hori, beroketa globala, bale? Baina entzun alduzue horren pareko zeo zer euritasunaz, temperatura gora, bai, datua, eta euria zer ari da gertatzen euriarekin. Hor non baiten gorri zipini dut hor barruan, non esaten den, hemen dagoz datu batzu, klima, hemen deko zuen eskerreko aldean, nirean ere, zelan igondeen, eta hemen daukazue, datu asko dauzkagu, edo dauzkate, igeldon eta azkeneko urteetan gero eta bero gehiago, horre datuetan eta datuek ondo markatzen dute joera hori, prezipitazioekin ez dago batere argi, ez dago esaterik prezipitazioa gora edo bera, segun badira aldakortasun handia, baina gu azken finean prezipitazioen menpe gaude. Hau da, ura behar dugu, baina ura euria da. Euria gehi temperaturak. Eta batzutan ez dugu lotzen, eta ni batzutan oso haserre paratzen naiz, inkluso Jaurlaritzako nire lankide batzuekin, eta ez dutela erakusten dana da, klima aldaketari aurre egiteko borroka hortan dana da, mitigazioa dana da, ikatza, karbonoa, bale, eta bai ez, baina ezer gutxi aipatzen da, mitigazioa ez den, adaptazio hitza ere asko esaten da, eta batez ere udalgintzatik eta egokitze planak eta, baina oso leku eskatza hartzen du urak. Non baiten egunero hortxe daukagunez, hor
Dana zentratzen da, beste batzuk dana zentratzen dute biodiversitatean. Eta horre ere badirudi ura ez dela existitzen. Orduan, guri tokatzen zaigu alako uraren gainean egonda ere, alako desertu baten zerean bueltan, ez? Oasirik ez dauen desertu batean ere, gure diskursoa zu, ura bere lekua dauka. Ur barik ez dago biodiversitaterik. Bueno, eta beste gauza bat, nolabait zuei, ez dakit, batzuk igual honen gainean zaudete, eta ja ari naiz bustiaren gainean esaten, ez da, baina ni balioan jarri nahi dut, lehen esan dudan bezala, ez bakarri ziklo hidrologikoa baizik eta horretan Gipuzkoa, eta hori Bizkaian ere esaten dut, Gipuzkoan ikustu modelikoa dela alde horretatik, egon den jendea, egonda diputazioan, teknikari nago, teknikari ez. Hor eskuinek horretan dauzkazuen punto horiek dira aforalekuak, aforo estazioak. Kristolako inbertsioa egin zuen Gipuzkoak eta merezi izan du. Segero jendeak esatea, zer gertatuko da, zer ez daki zer modeloak eta sekulan ez duzuen modelo bat topatuko, zeinak ondorio edo emaitza oberik emango duenik sartutako datuen kalitatea baino. Eta horren datua behar dira, eta hor hemen eskerrean daukazuena da sare meteorologikoa. Euskal Meta oso ezaguna da. Egunero, teleberriren gainean, baukagu hor, ez dakiz euria tal, baina bestea oso gutxi ezaguna da. Eta harrik ustut, importantea dela, ez bakarri ondare bat delako ere, ze funts publikoak dira hor inbertitu direna, baizik eta hor batzen delako, kalitate honeko eta beharrezkoa diren datu serieak gero modeloak eta lantzeko. Hemen bakarri ez nuen asmorik eta hau komentatzeko, baina bakarri ez dakize puntutara zuek datuak, mirenek ere esan du, hemen euri asko, baina euri asko, hemen ikusten duzue. Euri bataz beste urumean, justo, honetan ez dago. Hemen dago, parkatu. Batez besteko pluviometria hor jartzen du zenbat urteetan, 2005. 2005. Gipuzkoatik atara gabe, beste aldera, Bizkai aldera eginda, Deban, 1400. Bataz besteko prezipitazioa urtekoa, kasi bikoitza hemen, ez da bikoitza, baina kasi, eta distantzia motza da, ez? Edo, bueno, inguruan, Oiartzun bidazoa, zerrezanik ez, 2000-tik gora, zue bizizarete alako txizontzi batean, gero, basoazte karrantzaldera, eta, claro, honek ere badauka gero bere gorakoak eta bere berakoak, ezta? Orduan, esan nahi dut, datu hauek eta Gipuzkoako horregatik jarri dut, ez da diputazioari, ez daukat bat ere zerik eta inori propaganda egiteko, baina datuak badaude eta batzutan komeni da uraren gainean interesa duena kuskuseatzen ibiltzea, ez? Badazpada, noiz edo noiz basoazte lapurtzen edo, afora leku guztietan webkama dago. Eta hori ni atzo sartu nintzen, eta pantaiazo tordeko zue. Atzoko, goizeko 9 eta 40, Ereñozuko zerean hor ikusten da. Atzo zegoen emari handiri, baina noiz edo noiz ura onainoa daukazuela, sartzen bazareta ikusten, abertzerari den gertatzen Ereñozun, hori ere kulturaren parte bat, ez? Urre maria, hemen agertzen dira beste datu batzuk. Azken finean, guri askotan kasetaritzatik egiten zaigu galdera da, oien mende honen erdialdean edo, ze emari izango dugu erreketan? Segundu, hori beti, 4 segundotan. Eta nik esaten du bat, pasa iragarkietara, informazio gehiago emango dute. Baina gauza bat, eta 4 segundotan ezin da esan, baina galdera bada nolakoak izango dira bihar Urumeako emariak, bataz bestekoak, neguan, udaberrian, eta bertaz, urte sasoietan, kontu ez da bakarri ze klima izango dugun. Hori ere, azken finean horre jarri dut, klima zer da? Bueno, gehiago da, hor agertzen dena baino, prezipitazioak eta temperaturak. Temperaturak igotzen ari dira. Beraz, temperatura gora egiten badu, bada kontzeptu bat ere, gora egingo duena, eta da, evapotranspirazioa. Prezipitazioa aldatzen ez bada ere, gutxiago geratuko da. Eta gainean, pentsatzen badugu, litekena dela, ez momentuz, baina litekena dela, prezipitazioa behera etortzea, eta leku mediterraneoan ari da hori gertatzen, temperatura oso gora, prezipitazioak, kenduta puntualak, oso bera. Ondorioa zein da, emari modura geratzen dena, gero eta gutxiago da. Eta orain, mapa horren gainean, ipini hirigintza mapak.
Eta ipini pentsatu nahi duzuen guztia. Nonera iki, zer nolako golf zelaiak, ez dakin izer, eta parke tematikoak, Europako uraren parke tematikorik handienak, non eta Europako lekurik idorrenetan. Dioso, bueno, a ver... Baina, 2008an, 2008. Orduan, argi dago klimak eragina duela, zer esanik ez. Baina, bai dago beste gauza bat, eragina daukana. Eta da, lurraren erabilera. Hain zuzen ere, pentsatu behar dugu, eta jende asko igual agian ez da konturatu, denbora faltagatik segurazko, biharko klima eta biharko emariak, euria ez duela egiten errekaren gainean, horre ere, egiten du arroan. Eta hori, segun arroan zer topatzen duen urak, euri urak, eta hori ikusi dugu zer topatu duen Valentzia inguruan, horren araberakoa izango da ondorengoa. Horregatik, itzelezko garrantzia dauka lurralde antolamendua ez bakarri mendiegaletan, baizik eta hirietan ere, eta industrietan, eta denetan arroa bere osoan, leku bakoitzan berea onartuta, ze garrantzia daukan horrek galdera hoxe denean, ze gertatuko da, uholde gehiago egongo dira? Segurazko bai. Eta egia da, azken bola honetan, lehen puntu beltzak ziren batzuk, orain ez direla beltzak, igual azpiegitura, hortara propio dedikatuta edo bideratuta, baina egia da beste puntu asko beltzatu egin ditugula, gorri jarri ditugula, beste azpiegitura batzuen izenean. Eta azpiegitura horiek ez zeuden eginda, ez zeuden pentsatuta uholdegarritasun zer hori, arrisko hori gutxitzeko, baizik eta beste gauza batzerako, baina ondorioz etorri dena, ez da? Orduan diozu, a ber, behar da zer gehiago, ez? Bitu, gu lan... Bai. Abixua eman behar dizu. Bai, baina ez pasatu horretik, ez? Ez, bakarri bi gauza. Bata, nondi gatoz? Gu dioze, Ane Zabaleta nireki, ni berarekin batzutan igual ezagutzen duzure batzuek eta guk egin genuen lan bat, Bizkaiko golko osoko afora lekuetako datu historikoak eta hartuta, eta gauza bat argi dago, berdin da udazkena negua udaberria edo uda izan, azkeneko 60 urtetan, behera dator emaria, batazbesteko emaria urtezazoikoa behera dator. Badago hemen urdinez dagoen hau, azkeneko 20 urtetan, neguan eta udaberrian, eta hori gauza bera dino diputazioko txosten horrek, badago alako goratze bat, ez? Emari gehiago, emari eta sari naiz, ez euri ez, emari ez, apurba gehiago, baina hori ere segurazko izango da tarte txiki baten, gero berriro bueltatuko gara gorrira, ez da? Eta hori justifikatu daiteke temperaturarekin, euri batzuk eta aurreratu egin dira, ja izotza baina hemen elurra, hemen asko ez dugu izan, baina beti da atzeratze bat, orain elurrik ez badago lehenako bihurtzen da neguko euria, neguko zera, eta horre urtezazoika dago, baina hau egin genuen hilabetero, eta gu badaukagu hemen momentu oso txar bat, eta da udazkena. Aurten justo izan da kontrakoa, ez da hau esateko urtea proposa, ze udazkenean eko bustia izan dugu. Baina historikoki begiratuta, neguak eta oso zerak dira. Eta honekin amaitzen dut. Esan dudanean hasiera lehenengo diapositiban, umea zer da, ibai ala arroa. Guretzat, gu arrotik ibaira egiten dugu. Eta hor igual, hor dago lehengo irudia, ez da? Hortik ikusiko ez baduzu ere, justu hemen, hau da irteera, hor dago marratuta, ibaiak ez du bakarri ura eramaten, sedimentuak ere eramaten ditu. Ez euda partean apenas, baina euri txaparra da hundietan ikusten dugun txokolate hori eta hori da sedimentuak. Sedimentuak importantea dira, alde batetik adierazten dute lurzorua galtzen ari dela, eta bestetik sedimentuak dira nahiko ondatzaileak, eta gainean izan daitezkere kutsagaien garraio bide. Bueno, gu urtetan egin dugu lan diputazioarentzako Gipuzkoako zer guztietan, etorri ikusten duzue jakiteko hor erdiko
erdiko zera, datua buruan izateko. Gipuzkoa osotik eta Kantaurira urtero gutxi gora bera 230.000 tona urte ataratzen dira sedimentu modura, 270.000 tona denetan, ez da kasualidadea, baina Urumea da gutxien ematen duena, baina ez bakarrik txikiagoa delako baizik eta berdez ikusten baduzue, berdez da gauza bera tona urteko, baina kilometro karratuko. Ze konparazioa egin behar da kilometro kuadroko. Eta ikusten da, Urumeak eta badituela baldintzak, noa sartzen orain, justifikatzeko askoz ere sedimentu esportazio gutxiago dauela Urumean, Deban esate baterako baino. Eta hor sartzen da bestea beste, zuek, zorionez, ez daukazuela plantazioa askorik, Deban daukaten bezala, nahiz eta zuek ere ez daukazue larre askorik, eta hori ere ez da ona ikuspegi hidrologiko batetik, ez da? Baina, bueno, behintzat nahi nuen, hori, datu batzuk eman zuek okatzeko edo esan, hor daukazue, begiratu, gero datuen interpretazioa sinistu ala ez, baina datuak hor daude eta importantea da burua fresko izatea, eta ez da bakarrik ura, errekak ere badira sedimentu, eta sedimentu badira kasu gehiago egin beharko genioken ispilu bat. Parkatu luzapena. Eskerrik asko, Iñaki. Bueno, ez dakit Arturo entzun duzun, batzuk dena biodibertsitatean zentratzen dute, ez dakit sentitu zean, ez? Pixka bat bai, ez? Arturo Elosegi deituko dut orain 3. hitzaldirako, ez da gogoan daukazun, Arturo 2005 inguruan, orduan izokinaren populazioaren jarraipena egiten ari nintzen, agian ez gogoratuko, Ugaldetxoko kurba horretan lanean ari nintzela todoterreno bat gelditu zitzaidan, ikaragarrezko susto hartu nun, ze pentsatzen nun galdezka hasiko zala, mutil raroa zertan nahi dan, eta hor topatu nun urte betelenago, nire irakasle izan dakoa unibertsitatean, Arturo. Arturoren atzetik beste 3 todoterreno zeuden, horrelako zerbait, gogoratzen dut, eta orduntxe Urumea arroaren goiko aldetik zetozten, ez ez gogoan Añarbetik edo Artikutza ingurutik, uste kanpotarrak ziala, eta garai hartatik Arturo edo lehenagotik Urumean jardun da ikerketa lanak egiten eta proiektuak egiten. Orduan uste dut, momentu honetan norbait aproposatzen dago biodibertsitateaz hitz egiteko, bagian Arturo bera izango dela. Arturo Elosegi HUko ekologia irakaslea da, erreken biodibertsitatea eta funtzionamendua aztertzen du eta nola erantzuten duten giza jardueren aurrean. Administrazioekin elkarlanean ari da, erreken errestaurazioan eta espezie mehatxatuen kontserbazioan. Gaurko hitzaldia izenik ez duena ere bada, Urumeako landare eta animalia ez ezagunak. Txalo bat, Arturo hori mesedez. Zabalikatan neukan aurkezpena desagertu bintzait. Iñakik biodibertsitatearen kontra gizuten edozin gauza. Bueno, azteko eskerrik asko entzule etorritakoei. Antolatzaile ez dakit eskerrak eman, ze Hernanira etorri Urumeako fauna eta flora zitzegilera Iñaki izan zen aurren ez dakiten zorrona bat ez zen. Baina, bueno, saiatuko naiz. Dakizuten bezala, esaldizarrak dio izena duena badela. Nik omen jarri dut, izenak eta izanak ez datoz beti bat. Leitzan nahi zuzen esaten da, urak ez duela izenik. Eta urak hartzen duela, pasatzen den tokiko izena. Orduan zuek, Urumea deitzen diozetun herri, guk hasieran esaten digu Albinoko erreka, gero Berinesko erreka, gero Mikeleneko Zubiko erreka, berago da Bederango erreka, berago da Olingo erreka, gero da Biuretako erreka, eta gero da Goizutarrek erreka zabala esaten diote, edo erreka hundi. Eta gero hemen behian deitzen diozute Urumea, ez dakit dena gauza bat denez, arroaren ikuspuntutik zalantzari gabe dena gauza bada, baina izenak eta beste kontu bat dira. Ez da ikusten, ez dakit zergatik ateratzen den lehiotxo hori hor, baina zeri ematen diogu izena. Eta normalean izena ematen diogu batetik
haundiak diren gauzei, aritzari, izokinari, hori denek badakigu zer den, ugariak diren gauza biei, xaguak edo iratzea, oso ugaria da eta izena badu, eta interes berezia daukatenak. Onerako edo txarrerako, angulak eta sasia hemen denak ezagutzen dituzute. Baina badira, bizidun pila bat fundamentuzko izenik ez dutenak, baino garrantzia badutenak. Mikorrizak sortzen dituzten onddo pila bat, landaren sustraietan bizi diren bakterio batzuk eta atmosferako nitrogen hartzen dutenak, egurrila deskonposatzen laguntzen duten perretxoko pila bat, hemen besterik gabe dauzkatzute errekatako 3 xomorro txiki, oso funtzionamentu desberdina daukatenak eta oso paper desberdina daukatenak. Kontua da, munduaren makina, urak bai, baina baita ere biodibertsitateak bultzatzen du, eta neurri handi baten bultzatzen du izenik ez daukaten bizidun horiek denak. Fundamentuzko izenik ez behintzat. Batzuk badaukate izen zientifikoa, badakizute latinez esaten ditugun gauza luze horiek, batzuk hori ez, oraindik espezie pila bat daude, urumean ere, ezagutzen ez ditugunak. Badira beste bitxo batzuk, edo beste espezie batzuk urumeako arroan, izenik ez dutenak. Baina, kasu honetan, ez hain txikiak edo ez ezagunak direlako, baizik eta oso urriak direlako. Eta segurazki hori da gainberaren seinale. Hemengoa ezagutzen duzute denek. Akerramendia esaten omen zaio Hernanin, Leitzan Akalamendia, izen asko dauzka, Arkambelea nahi baduzute. Eta ez da bereziki ugaria, baina jendeak ezagutzen du. Beste hau, honek ez dauka euskal izenik, eta garai baten seguro ugarigoa zela. Eta seguro bazuela izendatze oso nabarmena da. Eta honek ere ez dauka izenik. Eta hori da, ibaietako muskulua, garai baten oso ugariak ziren, urumen ere bai. Eta ez bakarrik ugariak ziren, izugarrizko garrantzi zeukaten perlak ematen zituztelako. Eta ibaietan perlak biltzen ziren. Hemen biltzen ziren perlak, ez Kariben, Euskal Herrian. Eta hau, aipatu nahi dut, badakigu izan zela populazio txiki bat orain Añarbeko urtegia dagoen tokian, eta bandako hau bakarra azaldu zen Enobietako urtegia ustu zenean bat. Eta horrentzat, ez daukagu izenik. Segurazki garai baten izan ziren espezie asko, basoilarra, kantutatik eta badakigu, baina hemen inork ez dauka basoilarraren izenik aspaldi desagertu delako. Hauek bidean daude. Gero badira beste espezie batzuk betianek urriak izan direnak, inguru hontan behintzat. Ez dira gainberan ari edo ez nahita nahi ez, baina... Eta hainbat landare espezie daude, ez dakit hemen gau ezautzen zuten, edo beste hauek dira errekatan eta topatzen diren landareak, ez daukate euskal izenik, zientzialariek bai ematen digu izena. Hemen daukazuten iratzeu ere errekabazterretan eta agertzen da. Eta nahiko berezia da ze iratzen mordoska bat badauzkagu Euskal Herrian, berez agertzen direnak Azoresen, Kanariasetan eta bar, Ibero-Makaronesiko esaten digu, izen pomposoak asmatzen ditugu itxura emateko gehiago dakigula. Baina funtsean dira oso espezie zarrak, lehen pleistozenoaz hitz egin digute, azkeneko 2,6 milioi urtetako glaziazio eta horren aurretik hemen genituen espeziak dira. Klima berogoa zen garai batekoak. Baditugu beste espezie batzuk, hau ere urumearen arroan behiko partean kostan daukagu. Oso espezie bitxi bat bakarrik Euskal Herrian existitzen dena, edo Uandre Pirineotarra, ez dakit, bakarren bat geratuko den, inakik paken ez ditulako guzten. Baina, hauek garrantzia daukate ez, lehen aipatu dut, ontxoek eta munduaren makina mugitzen dutela, hauek ez dutelako makinarik, ez dira oso ugariak eta bar, baina izugarrizko garrantzia daukate, edo hobesan da guk izugarrizko ardura daukagu, espezie urriak direlako eta hauek kontserbatzeko lan egin behar dugu. Gure ardura da, bitxikeri hauek kontserbatzea. Bitxiak beti dira arraroak. Bitxi, diamanteak eta horrelakoak bestela lirateke bitxiak izango hauek, bitxiak dira eta bereziki zaindu behar ditugu. Hemen ikusten duzuten Zapata txuriko pertsona hori Osaba Julian da, gure aitaren Osaba zena, eta 1951an ikusi zituen Tolosan mutiko batzuk harrikazoka bitxo raro bati. Harrapatu zuten, hilda, noski, eta orduan gure aitari eraman zion, Jose Miguel hau zer da? Idearik ez. Eta hasi ziren, garai hartan, Euskal Herrian baziren desiente larruak eta saltzen zituztenak.
oraindik azeriak eta asko harrapatzen ziren, eta hor komertzio bat bazegoen, eta haiek ezagutzen zuten dena. Igaraba, zeria, lepa horia eta lepatxuria dena berizten zuten, ez zuten inoiz olakorik ikusi. Orduan, urte gutxi, gure aitak disekatu gintzen, hemen daukazute, eta handik urte berean okerezpan naiz Tolosa inguruan beste 2 edo 3 azaldu ziren. 1960an gure aita urumea esaten dizuten hortan arrantzan ari zela, berin eski horrekan, ikusten bitxo bat, egur bat hartu, kanka burun jo, eta ura ere harrapatu nintzen. Uste zut hemen urriak bai, baina arrazoi batzu bat daudela hartarako. Eta hor ibili gara asmatu nahien izen bat, urri purtatxa, bisoi europarra, 1955 uste dudela, aterazen artikula hau arantzean Muniben, hallazgoen Gipuzkoa de un mamífero no citado en la fauna ibérica de Cabrera, el Putorius lutreola. Izen, gauza, izugarria izan zen. Bueno, handik urte batzutara urumea nahiko garia zen. Jorge González Estebanek eta kontatzen dute, 80ko hamarkadan denean bazegoela. Gaur zertan da? Bueno, urumean dakigula ez dago. Orain dez asko guarda batek esan zian bat ikusi ote zuen, baina bera ere zion oso ziur. Eta gaur egun da munduko karniboro mehatxatuen ezpada mehatxatuenetakoa. Populaziorik handiena Euskal Herrian dauka, Nafarroan. Handik bitxo batzuk saiatu izan dira askatzen, hau Leizaren askatutakoa da, eta hori berreskuratzeko lanetan ari da administrazioa. Lanak oraingoz ez dijoaz oso ongi. Eta zein da arazoa? Arazoa hemen gau da. Bisoi amerikarra. Bisoi amerikarra granjatan azten da, abrigoak eta egiteko. Tarteka ies egiten du, edo tarteka ekologista batzuk irikitza dituzte granjatako bateak bitxo gaxoiek ez dituzkelako kaiola neuki, eta gero, oitako bat azaltzen den aldiro bisoi europarra da gauntokian egiten dituna da, bertako guztiak hil. Eta jan. Izugarria da ze abiaduran ari den murrizten. Ez dakit badakizuten, baina 2020an pandemia izan zenean, COVID-aren pandemia izan zenean, ikasi zuten Holandan bisoiek ere COVID harrapatzen zutela. Eta orduan, Holandako gobernuak debekatu egin zuen bisoiak granjatan daztea. Eta zer egin zuten hango bisoi granjero guztiak? Espainira etorri ziren. Bereziki Galizia partera, hor baziren zenbait granja txiki eta asko handitu zuten granja horien tamaina. Eta orduan, daukagun arazo handi bada, seguru aski ikusiko zen dituzten ibaietan olako balsatiki batzuk, horiek dira bisoiari gustatu egiten zaizkio, hor sartzen da bertzea arraiote hor barruan, eta arrastuak ikusten dira, eta horri esker gero badakigu nun dauden honez, eta saiatu gaitezke harrapatzen. Eta hemen beste bitxo bat, honi izen ofiziala Muturruz epiriniarra da, izen hori baino itxusi gaurik ez zait okurritzen, eta esan diate Hernanin urraratoia esaten diozutela. Hernanin ez dakizute arratoia eta satorra berizten. Lehitzan beste kategori bat dago, eta lehitzan ur satorra esaten diogu honi. Bueno, da Euskal Herriko ornitorrinko hau da. Dagoen espezie bereziena, holako 2 espezie daude bat Rusian galtzorien dagoena eta bestea bigarrena hau, eta ikusten duzute, bitxo garrapatu egin dugu hau Leizaren da, baina hemen ere urumean badago. Irrati gorgailu bat itxasi dugu Bizkarrean eta askatzera goaz. Oso kontu zibili behar da, ze hil egiten dira nerbio hutsekin. Askatzera goaz, eta gure daten hasten da. Askatu dugu, lehenbiziko gauzak gure gana etortzen da. Eta igual, oso azkarra ez da. Kontua da, duela 25 urte, urumea osoan zegoen, denean. Kartolarrakan bai, baina baita ere urumea nagusian ere bai, Ereñozu inguru hortan eta denean. Eta gaur egun dago gainbera ikaragarri larrian. Orain da 3 aste izan genuen bilera bat Abilan, ministerioa, ursatorrak dauzkaten autonomia guztietako ordezkariak, V bikoitza F, eta han erabaki zen, bat arrisko kritikoan izendatzea, eta hasi behar da jalanean. Zergatik, hemen daukazute non zegoen 1980an, eta non dagoen 2023an. Orain da 30 urte ursatorra zeukaten erreken 180ak ja ez daukate. Eta kopuruak begiratzen baditugu, baita ere gainbera doaz. Guk beti, honekin aritu izan du gara lanean batez ere artikutzan,
ustez oso populazioan da geneukan, eta orain da 2 urte hasi ginen lan bat egiten, gure asmoa zen, 3 egunetan harrapatuko ditugu Elamako errekan dauden 30 bitxoak, eta horiekin hasiko gara lanean. 3 egunetan ez pasatu genituen 10 egun bitxo bat harrapatzeko, eta genuen, ze pasatzen da, ze gertatu da Artikutzan. Eta orduan hasi ginen, Nafarroako erreka guztiak begiratzen. Hau da, 2003an non zeuden ursatorrak, hemen dago Artikutza, eta hau da Ollin, hori da Asura, eta gaur egun non dauden. Urumean oraindik mantentzen da, baino ia desagertu egin da Isabatik, desagertu egin da Ustratzetik, desagertu egin da Abaurrea ingurutik, eta bar. Zein da arazoa? Bueno, batetik daukagu arazo oso nabarmen bat populazioak zatituta daudelako. Eta zerk zatitzen ditu populazioak? Besteak beste, zentralek. Hau Artikutza da, hemen daukazute Ualdeko presa. Eta hau gero dijoa, kanala dijoa, Berdabioko makinetxera. Artikutzako goiboko partean, populazio on bat dago, edo urte onak behintzat badauzkana, eta populazioa daukagunean gazte asko jaiotzen dira, eta badakizute Erasmus, berdin, gazteak kanpora. Eta orduan, hor goitik abiatzen da, ursatorra bera, iristen da presara, eta erabaki behar du, nondik joan. Ia agortuta dagoen erreka txarrontatik edo itxura hona duken kanal honek. Eta kanalea zehartzen da. Nik 2 behintzat ikusi izan ditut kanaletan. Eta noski, beste aldean badakizute kanalaren beste puntan zer dago, turbina. Patea egiten du. Eta hemen daukazute orain da, 20 urte egintzen ikerketa bat, ursatorren genetik aztertu zen, hau da Ataun, Agauntza, hau da Zaldibia, hemen daukagu Goizuta, hemen daukagu Artikutza, eta kolorea da odolkidetasun maila. More hau da denak direla elkarren lehengusuak esan behar dunez, elkarren senideak dira, Artikutzan hobeki xiego, hor hobeki, kontua da, orain da 20 urte, more ziren guztiak desagertu dira. Eta orduan, ze gertatzen da? Artikutzan badaude urte hon baten izan daitezke 50, baina damazkite hola ainainarpek urte egintzen ezkerozik, 30 urte. Denak elkarren lehengusuak dira. Eta beste tokitan berdin gertatzen da. Orduan, odolkidetasuna problema handi bada. Eta badago beste bigarren problema bat da, eta berriro bisoi amerikarra. Hemen daukazute bisoi amerikarra berdea. Bisoi amerikarra nun dagoen, gorria non geratzen den ursatorra, eta horia nun dauden biak. Eta biak daude hemen, eta gero hor lauki baten. Bisoi amerikarra sartuela, ez da bakarrik bisoi europarra desagertzen, ursatorra ere desagertu egiten da. Orduan, zertan ari gara ursatorrarekin? Batetik, erabaki zen ministeritzakin izandako bilera hartan hasi berdela traslokazioak egiten, beraiek ezin duten mugitu, baina guk eraman ditzakegu batzu Asuratik Artikutzara, esateaterako, eta Artikutzatik Asurara, pixka bat familikoak ez direnekin ugaltzeko. Aste honetan hasi dira lebiziko traslokazioak, Abilan hasi dituzte. Eta gero noski egin behar da borroka bisoi amerikarraren kontra. Hemen daukazute dokumentu hau, lehenengo aldia ikusten dela ursator bat, nola ateratzen den, igual batzuk ikusiko zen dituzten horrelako gauza batzuk errekaren erdian, horiek dira guk jartzen dizkiegun kakatokiak, izugarri gustatzen zezkia, baina ikusten duzuten bezala, hilo, kaka egin, eta martxa. Eta orduan, ari gara txipak jartzen nola autoak, autopistatan, peajetan da pip nola egiten duen, berdin, eta guk hemen peaje hemen jartzen digu. Eta horrekin ikusten ari gara nola mugitzen diren eta bar. Orduan, hau da urgente egin beharreko lan bat, ez baldin dugu gaur egiten espezia desagertuko da ez, urumeako, espezia desagertuko da, segurazki 20 urte baino gutxiagoan. Eta ja, bukatzen hasteko, zergatik daude hainbeste harri bitxi urumean. Batetik, arroa ez da oso handia, baina jende gutxi bizi da. Leitzako parte bat goian, gero Ezkurra, Arano, hemen dibera ja bai desente, eta herri lur asko dago. Eta herri lurretan normalean beste respeto bat ibiltzen da, kudeaketa arinagoa egiten da lur pribatuetan baino. Eta gero, baita ere, aitortu behar da, Urumeako toki askotan behintzat nahiko kudeaketa egokia egiten dela. Orain, ez dakit, duela 100 urte Artikutza beste dozein toki bezala zen, eta gaur egun da oso ongi kontserbatutako toki bat. Orduan, badauzkagu erreka
zoragarri batzuk, beste inon ikusten ez diren gauzak ikusi ditezke, eta beste Donostiako udala artikutzan da egiten ari den lana aipatzekoa da. Ze nola ari diren tokia mimatzen alik eta biodibertsitate eta gehien edukitzeko. Zer egin beharko genuke? Bueno, lehenengo gauza ezagutzen sakondu. Hor beste bitxo raro bat. Eta horrek badu garrantzia. Azkenean aipatu dituen espeziak, norbaitek topatu behar ditu, ez dira erresak, eta zenbat eta harribitxi gehiago topatu, argudio gehiago ematen dizkigu gure ingurunea zaintzeko. Orduan, ditugun altxorroiei garrantzia eman behar digu, ez bakarrik kursatorari, ez bakarrik bisoiari, beste askori ere bai. Lehen Iñakik aipatu du, uste dugut, etorkizunean ingurumena izanen dela, daukagun gauza garrantzitsuena. Ze mundu uzten diogun gure ondorengoi, batez ere izanen da, ze ingurumen uzten diogun ondorengoi, eta hori erdigunean jarri beharko genuke. Eta etorkizunerako prestatu. Lehen, aipatu dinakik, Valentziako uholdeak. Hemen, 1947an, uholde izugarri bat izan zen, goizutan, orduan gure ama goizutan bizi zen gainea, eta eliza eta dena urperatu zituen, eta Hernanin ez zuen euririk egin, baina jende hil zen uholdearekin. Valentzian gertatu den gauza berberazak izan bat hil zenen, ez ziren asko izan, baina gauza horiek gertatu izan dira garai batean, gertatuko dira maizago eta hundiagoak. Orduan egin behar duguna da, gertatzen direnerako prestatuta egon. Lehen Iñakik aipatu du, daukagun jarraipen sare hori benetan oso ona da, munduko honena ez bada, ez da urrutibiliko, eta horrek informazioa eman lezake, baina horrez gain egin behar duguna da, saiatu errekari, ibaiari tokia uzten. Hortan Hernanin badago zer ikasia. Eta hori da, mila esker. Bueno, eskerrik asko. Hitzaldiak behin entzun da bigarrengo zatia pasako gea, mai ingurura. Orduan, mai inguruari dagokiolarik, aurrena egingo duguna da, pixka berotzen juteko bakoitzari kalderatxo bat egokituko zaizue. Arturo, zuk ikusitaz egin diazun, igual zailena jarriko izut aurrena. Baina, miren, zugan ikasiko gea, gero utziko izuegu tartetxo bat, noski, kaldera gehiago balin badituzue. Miren, emango dizugu aukera iraganera bideratzeko. Zu iraganean ibilizea, guain emango dizugu aukera bidaiatzeko. Eta denboran atzerako bidaia horretan, zuk aukeratu behar duzu nora joan, ze garaitara eta Urumeako ze lekutara. Zertarako, oraindik ere, erantzuna bilatu ez diozun horri edo hori ikusteko. Nora joango zinake, ze garaitara eta ze lekutara? Zalantzari gabe, duela 1.2 urte atzera, hitzaldian ez eta aipatu, baina momentu horretan tektonikoki altxe egin zen Demagun Iberiar penintxula okertu egin zela eta Kantabriar isurialdeak gora egin zuen, eta hori ikustea pila gustatuko litzaiake, eta konprobatzeko zer zegoen lehenago, eta ea guk plazaratzen dugun hipotesia egia den edo ez, eta ea momentu horretan errekak hasten diren gaur egun ezagutzen dugun sistema hau sortzen. Eta nora, ezakit, Santiago mendi batera edo, pixkat gaur egungo ibaitik 300 metroatara edo horrelako plano eta paisai bista eukitzeko. Oso ondo, eskerrik asko. Iñakik lehenu aipatu du, Iñakik dingo dugu galdera. Iñakik 4 segundu dituzu erantzuteko, ez? Aipatu duzu lehenu. Aipatu duzu askotan galdetzen dutela, ez? Etorkizunea begiraz, ez duk etorkizunea bidaiatuko duzu. Oaingoan abantaila hori dakazu, normalean ez dizue uzten bidaiatzen. Eskatzen dizuena da erantzuna. Orain emango dizugu aukera bidaiatzeko, etorkizunera, eta berdina esango nizuke. Nora joango zinake, ze garaitara eta zeri erantzuna bilatzeko. 4 segundu, gogoratu dut. Ni gehiago badakit kasetaria zarela, baina ni helburua baino gehiago inporta zaite helbidea.
aurrera begira, Eta ni nahi nuke natorren urrengoa, ja beste mundu batetik izango da, etortzekotan, baina ni sostenible eta gero eta gutxiago erabiltzen dut, jasangarri gehiago da soportable, iraunkor, eta ni asko zer errezagoa esango nuke, nahi nuke ikusi baiara bera, ibaitik hasita eta mendiegaletatik eta ganoraz antolatuta. Hau da, naturala dena mantendu edo lengoratu, eta nik ondo ikusten dut ere, egurra taratzea, baina beti ere lurralde antolamendua antolatuta hidrologiaren ikuspegitik. Uholdeak egongo dira, Arturo esan duen bezala, Noe garaian ez egoen kapitalismorik eta ez dut uste bintzat, eta egon zen, baina problema ez da hori, problema da mehatxu hori gutzitzea, arriskuak askoz ere gutxitu daitezke, ez da gauza bera, mehatzua eta arriskua, kalteak eta Balentziakoak ez datoz goitik, dana ez da kaltea geu sortu, eurek, kasu honetan. Nahi nuke lurralde antolatu arduratsua, eta nahi nuke ere ikuspegi sozialean, probatzea orain arte estatuan behintzat edo gurean hegoaldean probatu ez diren bideak, iparraldean badira leku batzutan, erreka kontratu edo deitzen dena, non badago ere han eragile modu bat hemen existitzen ez dena, hemen herri elkarteak eta baina hemen ez dago lurralde eragilerik holan konsideratuta. Lurralde eragileek osatutako konpromiso bat arroan bizidiren guztien artean ganoraz eta arduraz kudeatzeko. Eta automatikoan irabaziko dugu erresilientzian ere. Ez dakit, uste horri inguruan arduradunik badagola, esik entzungo zuen edo apuntatuko zuen, behintzat apuntatu dugu, ez dakit norbaitek entzun ez badu, gero grabatuta gelditzen dago gaina, Iñaki, asik oso ondo. Arturo, ordu asko sartu dituzu, Urumea baiaran, artikutza inguruan, Añarbe inguruan, eta bar, ikerketa lan asko egin dezu hemen inguruan, pentsatzen dut egongo dela egunen bat, edo proiekturen bat, edo aurkikuntzaren bat, benetan esan gogoan daukazuna eta ez dezuna ahaztuko. Bai, eta bereziki nik esango nuke niri Urumean tokatu izan zaizkidala. Gure lana nahiko tristea da. Azkenean ari gara problemak topatzen. Orain ari gara neurtzen, euri urak ze sustantzia kutsatzaile sartzen dituen ibaietatik, hirietatik ibaietara. Edo zentral hidroelektrikoen inpaktua, edo lehorten ez dakizer, eta beti gabiltza gauza txarrak. Baina, Urumean bi gauza egin ditugu, ikusteko naturak daukan leheneratzeko, errestauratzeko gaitasuna. Alde batetik, Añarben, enborrak bota genituen ibaietara, erreketara. Hemen ez da ohikoa, baina toki naturaletan ibaiak egurrez beteta daude, basoa egurrez beteta dauden bezalako, ze zuhaitzak ez dituzte eramaten, baizik eta erori egiten dira. Eta horrek ikaragarrizko aldaketa ekarri zuen dango erreketan, bai biodibertsitatean, bai funtzionamenduan, eta baita ere kudeatzaileen pertzepzioan. Kolpez jendea asisten du hartzen, igual hau ez da beti txarra. Eta bigarrena da, Enobietako urtegia ustu izana, eta horren ondorioz, ze azkar heldu den berriz ere basoa, eta nola lehen erratu den erreka egunetan. Eta orduan horrek esperantza pixka bat ematen du. Hau da, laguntzen badiogu pixka batean naturari, eskerronekoa da, eta badaki lehen eratzen oso denbora gutxian. Eta horrek erakusten du eraberean, agian, noizbenka, komila artean esango edo, kakotxa artean, arriskuak ere hartu behar dira kudeaketan, ez aurretik, horiek hasiera batean ez lirateke proiektu arruntak izango, ez da? Bai, Añarbeko hori izan zen lehenengo aldia penintsulan gutxinez, eta igual Europako hegoalde osoan enborrak sartzen zirela ibai erreketan. Eta izugarrizko eztabaidak izan genituen kudeatzailekin, Foru Aldundiko teknikarekin, eta guk ez dugu ikusten hori agian Alaskan bai, baina hemen beste gauza bada, eta asko kostatu zitzaigun konbentzitzea. Arrisku gutxiko toki baten egin gendun, zezen justu urtegi irabazi joazten errekastuak, eta orduan ez zegoen ezer kaltetu zitekenik, baina arrisku esan dezagun zientifikoa edo badago. Eta batzutan, behintzat osongi egatera izan dira gauza horiek. Ereduak izan ditugunez, lurralde antolamenduan agian badaukagu aritzea, ez? Ez dakit, norbaitek galderarik badaukan, mikrofonoa ere zalantzan daukat hortik dabilen.
Bai, galderak ditugu hortik. Bai, momentutxo bat, Ez da ditagu, piztuta dago. Pasako ez duen, eserez. Horratzetik galdera badago. Bestela hartuko dugu bestea. Momentutxo bat. Eta bitartean konpontzen dugu. Bai, parkatu, norbaitek pasako du bertara. Gabon, Iñaki Antiguedari galdera bat egin nahi diot. Esan digu, zorte honekoak gehala hemen Urumea bailaran, nahiko arro naturala edo daukagula, baina belaziak ere bere garantzia duela eta hor gelditu naiz. Jakin nahi nuke, Urremarian edo urean zikloan, belaziak duen garrantzia basorekiko eta naturaldan belaziak egotea o belardiak egotea. Utziko bagenu ez litzateke baso bihurtuko? Asmatzen dugun beste mikrofonarekin, bitartean, Iñaki. Erantzuna ez da erresa, beti ere zientziatik eginda eta ezagutzatik eginda. Batzutan esaten da, eta ez bakarrik Iker Jimenez, beste batzuk ere esaten dute, zu nahi baduzu zeure herrian eta euri gehiago izatea jarri arbolak. Eta hori hain errez esaten den horren atzean, salbuespenak salbuespen badago gezurra handi bat. Horregatik dinot, ez da erresa, hori, nahi baduzu, geratzen gara, eta datuak eta ikerketak eta... Gauza bada guztiz naturala den zerbait, demagun lehen aipatu diren inguru horiek, Añarbi ingurukoak eta Europako igual lekurik eta edo zen, beti astu egiten du bestearen izena, Oiartzun artikutza beti hor reliatu egiten esparkatu. Edo irati edo horrez dago eztabaidarik. Baina ni paratzen naizenean eztabaidatzen batzuekin. Bizkaian esate baterako non bazo esaten den horren ehuneko zenbat, 70 edo gehiago espada urdaibai batean kasurako plantazioak diren, hori den zuber, hasi behar gara, transizio, hori ere esaten dut, hasi behar da hori aldatzen. Eta hasi behar da errekuperatzen. Baina, akaso bi galdera, errekuperazioa izan behar da dana baso, eta horrekin batera, akaso egurraren ekoizpena ez alda ere zerbitzu ekosistemikoa. Gu ekarri genuen orain dela 3 urte, pandemia justo pasaberrian, edo ez dakit pasatu den edo, baina ekarri genuen zesikeko tipo bat katalana, Gallart, tipo oso ezaguna, eta bizitza oso eman du datuen bila, datuak interpretatzen. Ez entzun dut, eta entzun datuak. Eta berak ez zuen ezagutzen Urdaibai. Eta eraman genuen fakultatetik, Leioatik atara, eta horre oiz inguruan, ezagutzen baduzu inguru hori, Munitibar inguruan edo badago Bizkaiko behatokia osaten dena, eta badago alako begirada batean, ikusten da Urdaibai, ez da? Eta egun polita zen, eta urriaren erdian edo, eta bera etorri, eta berak esan zuen lehenengoa zen, otia, ze larre, ze landa, ze zelai gutxi dauzkatzuen hemen. Eta horren, ni dinot, naturala dena mantendu, baina atzera egin behar den, bersortu behar den, nolabaiteko lurralde antolamendu horretan, esan beharko da, non den posible eta zelan, ze arazoa batzutan ez da pinu da pinuaren, pinudietan egiten dena, eta hori guk asko landu dugu Gipuzkoan eukidibulako horren aukera, Ane Zabaletarekin, eta hor islatu egiten da hori sedimentu esportazio datuetan. Askotan da, zergaitik hemen gutxi esan dut, zergaitik hemen gutxi, hemen ez duko zuen zer handiri, zergaitik deban hainbeste, honen euriaren erdia egindaan, zergaitik hainbeste.
Hain zuzen ere, horrek esan nahi du, baina berri dinot, egurra, kalitatezko egurra produzitzea hori ere bada zerbitzu ekosistemikoa. Nire esaten baduzu, non behar da, ze arbol mota behar da, edo baso kakotxen artean kasu honetan, ez? Produziorako, hori besteren batzuk esan behar dute zein den egokiena. Baina zin nire esaten badiate non, nire esan han ez, hor behar bada. Han ez. Zergaitik, ze bada kontzeptu bat gu askotan erabiltzen duguna uraren ikuspegitik. Lurraldearen ikuspegitik eta da, lurraldearen barruan badirela zona batzu, berez deklaratu beharko liratekenak legez, lehentasun hidrologikoko lekuak. Egia esan lurralde osoa da lehentasun, lehentasunen artean badira zerak. Eta gure borroka momentu honetan, Bizkaian esate baterako, Urdaibai inguruan hain zuzen ere, Torgabiz Neikerrekin, Bezeirurekin, EHU eta hango Bilbao Bizkaia partzuergoekin, da, zuek azken finean, zuek badeko, zuek zarete, Gipuzkoako ura konsortzioa, ez da? Ez, edo, zerreko zuen? Austia, parkatu, jode, hemen txabertado kasuetan, Ainarbe, bale. Baina, Bizkaian esate, eta hemen Gipuzkoa leku askotan, herri txikia batez ere, badauzkate kaptazio propioak, hartuneak, ez? Eta orduan, karo, guretzat, eta legeak orain atara diren azkeneko direktibak eta hoien transposizioak edo Espainiako legedietara argi ezalten dute hori, baina oraindik beti ere, oraindik ez da materializatu, ez da gauzatu, zaten da, hartuniak dire lekuetan horren buelta osoan, eta hor diskutigarria da distantzia, hor mantendu egin behar da naturala. Naturala, zan edo, eukalitatea badeko zuaitzak ipini, baina ez, hor ekoizpena ez. Bakarrik konservazioa. Eta dauden pistak itxi, eta dauden ez da gizet. Baina behar da egurra, bero ez da da zer egiten dugun egurrarekin, hori beste ez da bai bada. Baina leku batzutan, basoak produzitzeko, beste batzutan, konservaziorako, eta beste batzutan, hor larreak daude, utzi larreak hor, azkenean bazotu egiten direla oso ondo, baina ez animatu, zer gertatu da Baztanen? Baztanen eta zer asko dagoan, Baztanen oraindik ere badago larre asko. Eta nik askotan klasean eta zea jartzen dut ganean, argazki bat hangoa, uste alduzu ben baso gutxi dauela, eta beti dago bat, baso gutxi daude hor. Ez dut uste baso gutxi dauenik, dago larre asko, eta hori igarri egiten da eurien errentagarritasunean. Batez ere kaptazioa diren lekuetan. Ze askoz ere evapotranspirazio gutxiago dago, halako larre zerretan, zuaitzetan baino. Jendea pentsatzen du zuaitzek ez dutela ura hartzen, eta badago borroka bat, hor dago dato bat, Gipuzkoako dokumentu hortan. Apur bat esageratuan nire ustez, baina noa diskutitzen orain. Baina Bizkaian ere esate baterako antzeko parezido da. Euri askoa lagutxiego, berdin da, Karrantzan edo hemen diferentea da, justo hemen onartzen dut, hemen beste goera temperaturak ere ez dira. Baina zu bazoaz Deba, bazoaz Ibaizabal, bazoaz Kadaguara edo, urteko euri kopuruaren 140 bat evapotranspiratu egiten da. Egia da, hori gero parte importante bat euria dela Gasteizen. Ala beharrez. Baina evapotranspiratu egiten da gehiago berez gertatuko zena baino. Zergaiti, zuzen ere, aposto handia egin dugulako, asko konsumitzen duten zeretan eta batek ezaten jaki. Baina eukaliptoek eta 12 urte daukatenean, ezer gutxi konsumitzen dut, justo zuen bosten duzuenean, berria sartzeko. Horren, etengabe ari zarete ponpatzen, eta 22ko, orain dela 2 urteko lehortea, gogorra izan zela, zuaitza dinari, parkatu, ontziaren, partzuergoa bidali zuen ontzia gorazen duzue, Urdaibaira, hori da uraren kudeaketaren porrotaren isla. Ze han sufritu zutena, udan, ze euria egin zuen, gutxiago, bale, baina batez ere temperatura handia egin zuen. Sufritu zuena kaptazioa ziren, zuaitzek ez zuten, zuaitzek edo landatuek ere ez zuten sufritu, baina kaptazioa bai, eta hortik ura hartzen duten herri txikiek eta bai. Eta nik ez da denuen, hor leku batzutan, pinudiak eta eukaliptadiak enduta, larrediak egongo baziren, akaso, segurasko, egoera hobetxo edo hobea izango zen. Hau da, larrek eta Baztanen ere badaukate euren lekua. Gauza bada abandonatuta baso bihurtatzea, eta beste gauza bada, Nafarroko gobernua joatea, esan ez du, utzi abeltzantza,
eta haiba dirua apropos harinago bazotzeko. Ni zaletasun hori, amorruzko zaletasun hori, leku batzutan bai, baina denetan ez, ez dago hektaria bat bera ere ez, edo hobeto esan da, alderatziz, ez dago lurraren erabilera bakar bat bera ere ez, non hektaria bakoitzean zerbitzu ekosistemiko guztiak batera ematen dituen. Zerbitzu ekosistemiko batzuk aurrera ataratzeko, egon seguro beste batzuen kalterako dela. Etor batzutan badago borroka, ura eta karbonoa. Orduan, helburua ez da, ze lur erabilera hektaria guztietan zerbitzu ekosistemi hori gezurra da. Egin dezagun lurralde eskalan, eta izan daiteke ibai arroa, ze dagoena utzi, baina berpentsatu behar dena gure iraganaren okerraren gainean, hor kontuan hartu dezagun, totalean eduki behar ditugula arrobakoitzean zerbitzu ekosistemiko guztia. Baina ez hektareako, hor egurra produzitu, hemen ez dakiz zer, hemen ura, hemen, eta ni holan ikusten dut, eta hor badago zientzia horren atzean, ez da halako derrepenteko asmakeria edo. Eskerrik asko, Iñaki. Bazeuden galdera gehiago, altxaskoak, mesedez, hemen beste bat. Ez dakit, funtzionatzen du. Bueno, arratsaldeon da eskerrik asko hitzaldiagatik, oso interesantia. Gu Aranotik gatoz, eta, bueno, holako urumea konserbatu bat, arro, konserbatu den arro bat, ikusi dugu, bioaniztasunean bere interesa duena, eta hori guztia, ikuste zutenez, proiektu eoliko bat datorrela, Arano inguruan. Latxeko erreka ezautzezue, harri inguru hortan 100 megabateko proiektu eoliko bat datorrela. Abian dela alegia, tramitazioekin da hasia. Orduan, pixkatinakik esaten zuen, kudeak eta arduratsu horren barruan ikusten dezuten olako proiektu bat. Badakit ez, baina horren inguruan, haiko bazinate. Hori alde batetik eta bestetik, gu plataforma bezala sortu dugu plataformatxo bat, eta iritsiko zaigu garaia elegiteak eta egiteko. Orduan, ez dakit, Arantzadi, UPV zuen aholkularitza teknikoak edo alderdi hortatik, babesa izango genduen ala ez galdetzea da. Hoitxe, horratxe. Esan behar duena ez da oso popularra izanen igual, baina ez naiz sartuko Arandoko zentral aizerrota hoi zehatzoiekin. Baina tamalez behar ditugu, behar dugu energia, behar dugu, lehen Iñakik aipatu egurra, lehen behar dugu ura eta hortarako urperatu zen Ainarbeko arrena, gauza asko behar ditugu. Eta orduan, nik uste dut, tamalez, onartu beharko ditugula gauza asko, gustatuko ez ezkigunak etorkizun ez oso urrun batean. Nahiko nukena da, lehen bailen erabakitzean non bai non ez. Inonez horrek ez du balio, ez zait iruditzen, ze azkenean behar dugu non baitetik energia eta eskuratu. Eta zeren arabera erabaki beharko litzake, bilatu beharko lirateke lekuak haizearen aldetik eta egokiak direnak, eta alik eta kalte txikien egiten dutenak badakit, esate baterako SEOk iaz aterazun mapa bat Espainian non eta non ez jarri eguzki plakak eta non ez jarri haizerrotak. Iruditzen zait, tamalez onartu beharko ditugula horrelakoak eta batzutan kalteak egiten dituzte, zalantzarik ez dago. Baina orain ez asko ikusten duen telebistan, Galizian nola egiten dute behorrei hilea mozten dietela eta bar, eta hor jarri behar zituztela izerrotak, eta horrek ekarriko zula behorroien desagarpena. Eta, ez dakit, Nafarroan bigarren aizerrota tokia leitzan jarri zen. Eta
behorrek gutxiago dago orain, baina ez aizerratengatik, eta desagertzen ari direlako behor zainak. Orduan, esan dako ez dakit toki hori egokia den edo ez, iruditzen zait toki hori egokia den edo ez begiratu beharko liratekela bereziki gaztiak eta xagusarrak, dakigun ez horiek daukate kalte gehien aizerrotekin. Baina hasi behar dugu pentsatzen, eta esango nuke Euskal Herri mailan gutxinez, hola eskala handi xamar batean, bueno, batzuk behintzat egin beharko ditugu, non bai behintzat jarri beharko dugu. Eta ez da gure lana hortarako daude agintariak eta kudeatzaileak eta bar, baina beraiek egin beharko lukete, esan non. Eta esperantza daukat, gaur egun jartzen ditugun aizerrota horietako batzuk, hemendik 40, 60, 80 urtera kendu ahal izanen ditugula. Bitartean txikizio egin da, baina esango nuke, ze bestela ez dakit nondik bizi behar dugun. Ze energia nik behintzat kontsumitzen dut, eta nik bezala denek. Bai, nik bi gauza bata, nik uste dut lehenengo eta behin xilegia dela eta zentzuzkoa, total, oso. Lurraldera datozen inposaketei, datozen moduetan, eta ez, hori argi. Izan, alako makro ez dakit zer, edo izan museo handi bat ez dakit zer. Sartzea elefante modura alako zer batean, ba ez. Bigarren, ni lurralde antolamendu arduratzua esan dudanean, ebitatzearren hori sustengarri edo eramangarri edo sekulan ez dut ondo ulertu, ni arduratzu edo konformatzen naiz horrekin, eta Arturok orain ezan berri duen horren bidetik, lurraldearen antolamendua arduratzuan bilatu behar da lekua energia sortzeko. Bilatu behar den bezala, egurra produzitzeko edo beste gauza bat egiteko. Pentsatzea, gizarte ekologista batean kalterik ez dugula sortuko, niretzat ezinezkoa da. Aukera bakarra izango litzateke, lehen honek Arturo jarri dituen espezie batzuen modura gu ere benetan desagertzeko bidean jarri, eta orduan hori izango. Kontua ez da hori, kontua da, zelan egiten dugun gure bisimodua, arduratzua, lurralde antolamendu arduratzu baten barruan. Non, industria hor dagoen, eta oso erreza da esatea, hor dago, eta lanpostua dira, eta nahi dugu lanpostua, nahi dugu industrian ez, baina lanpostua bai, energia ez, eta hor badago debate, eta debate hori ezin da izan honeen aurrean, edo honi ez, baietz ba, honi ez, bale, orain guazen leku batera, eta diskutitu ezagun non, nola, zenbat, noren esku, eta gizer, eta bat ala 11, ez da ginizer, eta batez ere horrekin batera zelan egiten dugu, zerrezanik ez, gutxitzeko gure konsumoa. Urarena ere, gutxitxuin behar da, urarena lortu da. Eta asko ere gehiago egin daiteke, ez diguten horretaz informazio askorik eman nahi. Baina datuak datu, desente gutxiago konsumitzen da orain dela urte batzu baino. Baina energia ari gara gora, ari gara eta ez dakitze, eta orain hor debate oso komplexua da. Eta nagoni, gero eta komplexua den errealitate baten aurrean, gauza batzuk simple planteatzea ez duela horrek esertarako laguntzen. Beraz, bi gauza horiek. Bata, inposaketa badatoz niretzera, hau jarriko dugu ezetz. Eta orain guazen, eta behar den lekua, jesarri gaitezen, zelan egiten dugun, kanposantuak ere, behar dira, edo behar dira ez da ginizer, edo behar dira ospitalak eta ez da. Hau da, zer kentzen dugun eta zer ipintzen dugun, eta zeren norabidean egiten ditugu gauzak. Egiten dugula ere izan dadila norabide arduratzu batean. Eta ez bola gero eta handiagoa izateko. Baina horretarako eztabaidatu behar da, Eta eztabaidatzeak ezan nahi du, niretzat behintzat, hanka sartu egin behar dela, eta ikasi behar dela ataratzen. Beraz, ni beti esan du gauzak, niretzat aspaldiko partez,
Ez dira zuri edo beltz, nahiz eta zuri eta beltz egon badauden. Gauza asko dira grisetan barrena ibili beharrekoak. Eta ikasi, ez gara ainonak benetan. Besteak txarra dira total, baina gu ere ez gara ainonak benetan. Orduan hor, badaukagu ze gogo eta egin eta ze praktikatu eta 10 urte pasata atzera begira eta esan, abitu. Ondo asmatu genuen, edo otia, sartu genuen hanka. Baina hori klima aldaketarekin bezala, hori denbora pasata atzera begira ikusten dugu non gauden. Besterik, azkeneko galderaren bat, egongo litzateke. Norbaitek galderarik. Barkatu, ni eskaldun berri naiz, eta nahiko nuke galditu. Urumea zer esan nahi du, da miura bezalakoa ala ez. Eta Hernani zer esan da, Hernean hitz, de muchos brotes, edo ala ez. Barkatu. Filologoa gonbidatu behar genion gaur. Hernani filologoa gaini. Bertxolaria ekarri da. Nik ez dut erantzuko, falta zaitena filologo lanetan jartzea. Uste dut erantzunik gabe gelditu beharko dula ez dakit. Ernaini eta urmia eta asko daude hipotesiak hortiko, baina ez geha sartuko uste dut. Ez da. Beste kalderarik, azkenen bat, emango dugun tartetxo bat. Azkenekoa. Bale, ez dakit oso ondo nola planteatu, baina, bueno, da pixkat, ibaiak ekartze ditun sedimentu guzti horiek, gure bailaran dazkaun presa guzti horietan, nola juten dian, bertan gelditzen, bazkenen inakik aipatu duen zea hori ez, ibaiek botatzen duten sedimentuak itxasora botatzen dituzten guztiek, bueno, nahi okurritu zait momentu hortan, gure herriuan asko gelditzen dela toki horietan, ez? Eta bakigu, bailaran bazkaula presa batzuk, gaur egun funtziorik ez dutenak, eta hor daudenak, eta tope daudenak, ez? Eta, ez dakit ere oso ondo zein den planteatu nahi duan galdera, ez? Baina, badagola hor dragatu ibaia, ez dragatu presak kendu, ez kendu, lehen urteko uralditan, uraldiko erauntxi hortan, batean diputazioa etorri zen, eta erreka bat dragatu zuen, gero beste urumean ez du dragatzeko inungo intentzioik, ez dakit ez pixkat, igual, haber posible dezuen azaldu, zein den kriterioa edo, ez dakit ez, nahi esatea, dragatu ez, oso ondo onartzen dut. Baina lehen urtean sagarretako erreka dragatu intzen. Eta orduan, harritu egiten zaitu gauza horiek ez, esatezu, zergatik dragatu da, norbait egoskor jarri delako? Edo, ez da pixkat igual, zehozea aipatzeko badute zuen horren ingurun. Ziur baten batek badaukala, ze uste dut urteak damaizkila eztabaida horretan, beste eztabaida konplexu bat izango litzateke agian, zentral hidroelektrikoenak eta presak eta biodibertsitatea berriz harturo. Presa bota daukazu kezka, bota. Balio ez duten presek izugarrizko kalte egiten dute, eta traba besterik ez, eta kendu egin behar dira, hortan ari gara, eta Europar Batasunak orain atera du lege bat esaten duna, hemendik, ez dakite, 15-20 urtera, 25.000 ibai zabaldu behar direla. Zabaldu esan nahi du presak eta oztopoak kendu. Sedimentuak, dragatzeak hemen normalen ez du ezertarako balio. Eta Ergobian bertan, daude horren erakusle. Ura agentziakoek egin izan dituzte ikerketak, ikusi nola datorren golde bat, eta lehen zauden sedimentu guztiak eramaten ditu eta berriak ekartzen ditu.
Guk ikusten dugu barra bat eta ondarpila bat edo legarra eta erreka hartzean, baina ez gara konturatzen aldiro desberdina direla legar bi korroiek. Etengabe pasatzen ari dira. Sedimentu gehiegi baldin badago, da higadura gehiegi dagolako. Urumean lehen Iñakik esan du, normalen ez da hori gertatzen. Hemen Hernani aldean eukaliptuekin eta daukazuten zaletasun horrek ekarriko ditu sedimentu gehiago hemendik urte batzutara. Eta dragatzeak ia inoiz ez du ezertarako balio, salbuespenen bat izan daiteke ez nuke ia inoiz esan dut, ez inoiz, ez beti badira salbuespenak. Eta batez ere egin bertzaiona ibaiari da tokia eman. Orain da, 30 bat urte, deitu dinoten Loiola auzoan badago talde bat piraguan eta aritzen direnak, urumea gurea da, ez dakit nola duen izena. Eta haiek haitu zutela, Europan nonbait hasi zirela ibaiak deskanalizatzen, eta horren inguruko norbait ezautzal nuen, eta ekarri nuen ezagun bat inglesa, eta hasi zen esplikatzen nola ari ziren deskanalizatzen, gaur egun hori ja urumean eginda. Baina orduan zen, pentsazina, imaginatu ere ezin genuen egin, hori inoiz hemen egingo zendik. Eta egun baten egin genuen irtera bat, Loiolatek abiatuta goizutaraino. Eta gelditu ginen, Hernanien justu rugby zelaiaren errekaz beste aldea. Eta orduan antzegoen siderurgia handi bat zertzen hor begoz, okerrezpan naiz. Eta tipo horrek esan zion bida, inoiz fabrika hau itxiko da. Eta orduan daukazute aukera, ibaiari tokia emateko. Eta esaten genuen, hau burutik egina dago. Eta efektibamente, handik ez askora, fabrika itxi zen. Eta zer egin zen, poligono industriala oraindik ibaitik bertago. Aukera handi bat galdu genuen, uholdei toki pixka gehiago emateko. Orduan, hor dragatzen baldin badugu, ontaz ere asko hitz egin izan da astigarra ingurun. Askotan uholdeak izaten dira, baina zergatik, behiratzen baldin baduzu, lehen ibaitik lehenbiziko etxera kilometro bat zegoen, orain daude 2 metro. Eraiki dugu etxe edo poligono edo dena delako, ez? Eta astigarragarrek, orain da urte batzuk, asko eskatu zuten dragatu egin behartzela ibaia. Esplikatu zitzaien arte, zuki ibaia dragatzen baldin baduzu, itxasoa barrurago sartzen da. Zer ja marean mailan zaude. Beraz uholde ez da murrizten egiten da, handitu. Orduan, askotan, ibai dragaketak eta ibai hartzeko landaredia garbitzearekin, ia zer ez da lortzen, kaltea egiten da, ze hor badago uraren kalitatearekin lotuta, biodibertsitatearekin lotuta eta bar, eta okerrago dena, askotan ematen da sensazioa ez sartu dira makinak, dragatu dute, beraz ez dago arriskurik. Ez, holako segurtasun impresio faltsu bat, eta hori oso arriskutsua da. Orduan, esan dakoa, presak ez badute balio bota, eta ez dragatu ibaia. Bueno, amaitzeko eta ahaztu aurretik mendizale astearen barruan gaude, aurten, eta horrek baduka bitxikeri bat, eta kontua da uste dut zuetako bakoitzak zenbaki bat hartu dula. Orduan, egiten dutena da zozketa txiki bat, atea itzazue zenbakiak, zuei eman aldizkizuete zenbakiak, ez? Agian izango da zuek parte hartu beharko dezuelako zenbakiak. Batetik? 83 gaude hemen, pentsa. Batetik 83ra, miren? 11. Goiztiarren bat. 11. Ez aldago 11-arik. Venga, besteren bago, 11 gordeko dugu, tarte batean. Iñaki? Bat eta ondoan bat, hori da, bazta. Ez dago 11-arik? Ez da sinistekoa. Zuk 11? Bai, atea mesedez, momentutxo bat, txablo bat. Esplikazio batik izan da, bat eta bat, bai. Bai, bueno, ez egiten duzu, igo egin behar du edo horaxe baten da. Bueno, zuei. Iñaki, beste zenbaki bat. Azkena, torri denari, 83. 83. Bederatzi 3. Ez aldago 83-rik.
Bai, 9-3, bai, hementxe? Oso ondo. Bera, ura zitza egiten ari gala, kantinplora. Oso ondo. Arturo? Hortek urtea bezala, 2 lau. 2 lau. 24. Ia, baina ez du balio. 2 lau. Hau da. 2 lau, 24, ez? Zertetu, zenbaki arraronak, ez aldago, 24-ik? Ilunpetan, ez? Alde ingo zu. Bueno, beste bat, 24 ez? Bat, 2, 3, 24 ez. Arturo? 3-6. 3-6, 36. Nola ba? Ez da ere? 36? Ai, venga ba. Hala, 36. Bea, klima aldaketaren kontua eta ez dakit. Hartu mesedez. Momentu aprobetxatu duna. Kalean ere erabiek nik uste. Baina mendian hobe, beti. Oso ondo. Bueno, gaurkorekin amaitzeko, hasieran esan duguna, ez? Etxeko lan batzuk beditu zaizkigu, lurralde antolamendua, usteet garrantzia asko hartu dula gaur, eta usteet denok bat egiten dugula, horrek etorkizunera begira ere duen pixua eta eman ditzakela soluzio batzuk. Hemen jende asko zaudete, hasi Donostitik eta Goizuetarainokoak, eta agian plaza ona da plazaratzeko eta etorkizunako erronka bezala jartzeko. Ondorio bat izan daiteke, hemen 93 pertsona zaudete, beste hainbat streaming bidez, gaur zientzia arloko hainbat kontua aipatu dira eta euskeraz. Eta uste horrek ere baduela meritua, 3. urtea da, aretoa bete eginda eta streaming bidez jende asko dago. Orduan, eskerrik asko, ikusten da zientziak erakartzen dula eta euskerak ere, eta datorren urtean, espero dugu gehiago, mesedez bukatzeko txalo bat iruizlariei bikane hon dira. Eta gure aldetik besterik ez, agur bat denoi, baita beste aldean, pantailan beste aldean da denoi, eta hurren urte arte. Aio.